Bosgarrenez Donostiako arteleku emakume feministen ahotsaren bozgorailu bilakatu zen abenduan. Hain justu feministaldia antolatu zuten bertan. Plazandreok plataformaren urteroko egitasmoak, musika, tailerrak, filmak, performantzak eta hitzaldiak proposatu ditu oraingoan ere. Artea aldarri bilakatu dute orain ere. Plazandreok emakumeen ahotsa politikara eraman nahi duen emakumeen elkartea da. Helburuak politikan parte hartzea eta gizarteari emakumeen politika egiteko moduekin laguntzea dira. Feministaldia Plazandreok plataformaren urteroko hitzordu bilakatu da. Duela urte dexente eta sortu zen hauteskundeetan aurkezteko, berez plataforma politiko bat da. Eta taldearen helburu nagusia zen emakumeen ahotsa politikan entzutea, eta politika feministak egitea. Eta zentratuta batez ere tokiko politiketan edo politika municipaletan. Baina, hauteskundeak lau urtean behin izaten dian, bitxartean askoz ere gauza gehiago egiten dugu, talde feminista bezala, koordinatzen gera beste talde batzuekin, hainbat gauza ekintza egiten ditugu eta parte hartzen dugu, eta horietako bat da feministaldia. Lehan sartu ginen neska gazteago batzuri bururatu zitzaigun, zehozen nahi duen antolatu eta azkenean feministaldia atera zen, eta nik uste dut jaialdi hau sortu zala ere nolabait kritika bat bezala, egun dauden kultura politikei kritika bat bezala, eta gero baita ere Donostiako kontestuan dala oso jaialdien hiria, espektakuloen, kultura ulertzen dela agian gehiago espektakulo bezala, hori guztia kritikatzeko eta emakumeen falta kritikatzeko, politika kultural hori, eta baita ere diskurso feministaren falta hori kritikatzeko, sortu genuen feministaldia pixka joku ironiko bat bezala. Artea oinarri feminismoaren egungo erronkak, jendarteko arazoak aztertu eta ikusi dituzte. Artea oinarri film emanaldiak, performantzak, kontzertuak eta abar direlako feministaldiaren funtsa. Urtetik urtera gai desberdinak ikutu ditugula, baino ez dakit, sortu dugu dena nahiko era, ez dakit, naturalean ere, ez dugu esan, aurten zentratuko gera, ez dakit ze gaietan, edo ez dira monografikoak izan. Bai mantendu duguna izan da pixkat struktura, jaialdiaren struktura, beti egon da musika, beti egon dira tailerrak,
hitzaldiak, performantzak, hori bai mantendu dugu, baina gero gaiak, pixkat denetatik ikutu dugu, baina batez ere zentratuta artean, sorkuntzan, musika, ziberfeminismoa, postpornoa, postfeminismoa pixkat, nik uste saiatu gerala isladatzen, unean inguruan zegoena, ez? Arte feministaren munduan mugitzen nahi izana, baita ere jaialdian nik uste, edo behintzat gure nahia izan da irekita egotea, ez? Eta jendeak proposamenak egitea guri, esatea, aparte hartu nahi dut, ez? Eta, hori nahiko irekia eta, anitza saiatu gera ere bai, hori ez eukitzea linea oso definitu bat, baizik eta mundu guztiak barne hartzen saiatu gera, ez? Eta arte adierazpen horien erdian hitzaldiak ere bai. Kasu honetan, kultur politiken eta berdintasun politiken arteko erlazioa aztertu zituzten. Berdintasunera iristeko bidean, zein paper dute eta jokatu beharko lukete kultur politikek, instituzioek zein bete behar dute zentzu horretan, zer egiten dute gaur egun artearen alorrean emakume eta gizonezko artisten arteko oreka bat bilatzeko? Realmente todavía hay un montón de cosas que hacer en relación a las políticas de igualdad y bueno, de hecho la mesa redonda de hoy se ha reducido a dos ponentes que hemos sido, Santiago Eraso y yo, desde el campo de la práctica artística, desde nuestra posición como exdirectores o programadores de instituciones de la Diputación de Guipúzcoa y de Vizcaya, pero sí han faltado unas voces más institucionales propias o que forman parte dentro del equipo de las diputaciones, ¿no? Y sí que seguramente que sea esto un tema importante, ¿no? para todas las diputaciones, por supuesto, pero sí que falta como cierta responsabilización, ¿no? Hablábamos, por ejemplo, en la mesa redonda de que quizás deberían de constar estos institutos, los estatutos de las políticas de igualdad, igual deberían de estar, deberían de aparecer en los estatutos de toda institución artística contemporánea, porque en estos momentos, la presencia de las artistas mujeres o la presencia del feminismo está simplemente, depende de la sensibilización de los comisarios y de los directores, ¿no? Pero si la sensibilización cambia, entonces no hay nada que regule esa participación, ¿no? El contexto anglosajón, en el que, por ejemplo, toda institución tiene el derecho y tiene el deber, de no discriminar ni a los artistas, ni a la audiencia, ni a sus trabajadores, desde el ámbito del género, de la raza, de la clase, y esto obviamente es un deber que aparece en sus estatutos y que tendría que tener también nuestras instituciones. Hori ez gain, autodefentsa tailerra eta bestelako aurkezpenak ere egin dituzte. Eta beste behin, emakumeen ahotsa nagusitu da, performance, musika eta bestelako arte adierazpenen inguruan. Topaguneak indarrak batzeko toki ere badira eta. Zita nahiko importantea da, urtez, harrera oso nauki duen jaialdi bat izan da, eta nik uste dut hori ere oso importantea dela, jendea oso ondo sentitzen dela, artelekuk ere bai hartzen gau, hemen sentitzen gehala pixkat etxean bezala, eta espazio asko okupatzen ditugu, eta sortzen da giro oso berezi bat, ez? Eta nik uste dut, giro horrek, pixkat sorkuntzaren munduan dabiltzan emakumeentzat, oso indargarria dela, ez? Nik uste dut hemendik ateatzen garela askotan indar berritu eta gero geure gauzetan jarraitzeko, ez?